irizpideak izan daitezke, zapiaren aurrean jazteko askatasuna, ez? Nork bere modura edo gustura joateko. Esan dezakegu hau izan daitekela irizpide bat, norbera joatea nahi duen bezala. Hau errezagoa da, esatea, egitea, benetan sentitzea baino. Eta pentsatu noraino garen kritikoak desegokiak iruditzen zaizkigun jazteko moduekin gure gizartean. Badago bidetxo bat, baina ateratzen bazara apur bat. Gero, begira, batzutan planteatzen da, bueno, ume hori, ez? Bederatzi, 10 urteko ume hori. Etorri da horrela, berak nahi duelako. Galdetu behar zaio. Ea, etorri den horrela, berak nahi duelako. Ea, berak aukeratu duen. Karo, nire galdera da, eta bestei, galdetzen diogu gauza bera. Besteak, ulertzen dugu besteak etortzen direla jantzita dauden datozen bezala, haiek nahi dutelako, aukeratu dutelako. Zergatik galdetzen diegu batzuei eta beste batzuei, ez? Ez? Nork aukeratzen du benetan umeen arropa? Ez dago hor eraginik, familiaren eraginik, amaren eraginik. Ez? Batzutan arropa jartzen diegu. Ez? Hain batera arte, biharko arropa. Eta inork ez digaltzen, hori askatasunez jantzi duzu gaur, ba, ez dugu, hori bakarrik batzukin egiten dugu, ez da? Eta, bueno, batzutan umeek alduten inean imitatzen dute gurasoen estiloa. Eta estiloak diferentiak izan daitezke, baina batzuk gustatzen zaizkigu gehiago beste batzuk baino, ez da?